Korrika Euskal Herri osoan zehar egiten den euskararen aldeko ekimen erraldoia da. Euskararen aldeko kontzientzia suspertzea eta euskaltegien eguneroko lana indartzeko dirua biltzea ditu helburu. 2024ko martxoaren 14ean hasita 11 egunez eta 10 gauez eta gelditu gabe korrikak Euskal Herria zeharkatuko du. 2024ko martxoaren 14tik 24ra korrika abiatuko da Irundik Baionara. Herri arrosarean eta kalean. Zer da korrika zuretzat? Niretzat ondo pasatzeko modu bat da, gainera euskararen alde eta txikitatik egiten dugu. Lehen esan duen bezala txikitatik egiten dugu eta gainera lehen familiarekin egiten dugu bat orain ere lagunekin egiten dugu. Eta oso arrazonatzen gara gurekin txandetaz. Hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukulu mutxu, kokoliko, algara batean edo aforiko, arro herri korrika, arro herri korrika. Nuz eta elkargune bat euskaraz egiteko, lagunekin biltzeko, eta da toki bat goratzen diana zergatik egiten duen euskara, eta arro senditzeko momentua, eta batzutan txikian nintzenean, oio ipurdia jartzen zitzaidan, eta horrenik ere batzutan oio ipurdia jartzen zait. Nire lagunak, irakasleak usten ditudanean, txikitako irakasleak denak, usteko euskeraz eta euskaren alde gana. Musu irrintzinik bai eragina. Euskararen aldeko gauza bat gustatzen zaidana egiteko. Gira eta bira, kukulu musu, kokoriko, euskararen sarea ez da eroriko, mingainaz, mingaina. Niretzat korrika oso berezia da, gogoratzen dialako txikitan, noiz hasi nintzen euskararekin harremana edukitzen, eta txikitan egia da beste modu bakar bizi duzula korrika, ez? Korrikatzeko gogo asko dauzkazu, asko motibatzen zara, eta igual momentu horretan ez duzu euskararekin daukala harremana edo hori ikusten zoaz denbora pasa ala, ez? Baina orain helduagoa naizela, oso berezitan dartzen gogoratzen dizkit txikitako une horiek, eta nire euskararekin izan duen harremana nola agarratu dut. Bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Nire ustez korrika euskara eta kirola bateratzen duen ekintza nahiko divertigarri bat da. Niretzat jendea bateratzea, ondo pasatzea, festa eta jada tradizioa dena guretzat. Nire ustez korrika da ekitaldi bat gure identitate kulturala adierazi dezakegu askotan dira. Korrika da olako egitasmo oso hunkigarri bat, niretzako. Eta, anekdota bezala, badaukagu ohitura lagun artean, korrikaren ibilbideko zonalde bateko kilometro bat hartzekoa, aurten adibidez Tafaiako kilometro bat hartu dugu, eta orduan lagunak joango gara bertara Tafaiara, hasten dugu pasa, eta korrika bultzatzera zonalde egiten baita ere. Kokoriko, algara batean edo aforiko, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Niretzat korrika da Euskal Herri osotik egiten den korrikaldi bat, eta hobeto pasatzeko lekuko bat eramaten da, eta gero korrika bukatzen denean, erakusten da barruan daukan bizua. Argazki bat ipinin, lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. Euskararen arteko oso ekitaldi erraldoia, hunkigarria eta txikitatik gero gaztetan, orain ere bizi izan duguna, ilusio handiz.
Hori da, ez? Azken finean bizkat zirraragarria dana, ez? Pentsatzea bai, ona Gasteizera iritsiko da, martxoaren 18an, baina, karo, 14:24, 24 orduz, goizean, gauean, edozein ordutan, pentsatzea norbait dagoela lekukoa eramaten edozein aldapan gora, aldapan bera herri txikietan, horrek sortzen duen, ez dakit, hunkigarria da zerbait da, euskaldunak batzen gaituena eta herri osoa batzen gaituena. Ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimili kilkirri, esku bat nirea, bestea zurea. Korrika da, Euskal Herrian, Euskararen alde dagoen herri gogoa erakusteko ekitaldirik jendetsuena, hunkigarriena, politena, ausartena. Izan ere, 11 egunez, 100.000 pertsona gelditu gabe Euskararen aldekotasun hori erakustea ikaragarria delako. Hori ipurdia jartzen zaite korrika hitzen entzuten dudanean.